Merkataritza aritmetikoaren beste bideo bat. Orain arte ikusi ditugu ja progresio geometrikoak, interesak eta guzti hori. Gaur amortizazioa ikusiko dugu. Amortizazioari buruzko bi ariketa mota daude, taula eta formula. Gaur formula ikusiko dugu, ez da oso zaila. Azkenean merkataritza aritmetika ez da zaila, baina daude formula asko eta ariketa mota asko. Beraz, lasai ondo ulertuko dugu eta. Amortizazioa zer da? Adibidez, banku batek dirua uzten badit, 20.000 euro, nik itzuli behar diot, ezta? Amortizatu egin behar dut. Itzulketa bat, hori da, egiten da edo hilero, hiru hilero, urtero, eta ordaindu beharko diot, epe batzuetan dirua guzti hori itzultzeko. Orain ikusiko dugu, ariketa erraz bi jarriko ditut eta gero zailegoa. Beraz, guazen. Bueno, ikusezagun zein den amortizazioaren formula. Aztertuko dugu, A da, zenbat diru sartungo dudan, hilean, urtean, hiru hilero, sei hilero, edo eskatzen didan epean, bale? Honen, A dago, ariketak eskatzen didan epearen arabera. I da interesa. Gogoratu interesak nola kalkulatzen diren. Ikusi dugu bideo bat honekin, bale? Bigarren bideoa, joan ikustera. Niri modu hau ez zait asko gustatzen. Beraz, joan bideo hori ikustera eta gero etorri. Eta N da EPA. 10 urte, 3 urte, 2 hile, hilea bada, hau hilea. 4 hilekoetan bada, hau da 4 hilekoa. Vale. Hor arte, ondo. Ikus ditzagun ariketa pare bat. Zein izango da hilero, ordaindu beharko dudan kuota, 24.000 euro 3 urtetan amortizatzeko. Urteko 9,9an. Lehengoko gauza, hemen zer dio, urteko 9,9. Baina, ariketak eskatzen dit hilero. Beraz nik hilero kalkulatu behar dut. Nola? Interesa, zati 12, zati 100. Edo, interesa, zati 1.500. Nik nahiago dut modu hau. Baina, bueno, zuek nahi duzuen modura egin, bale? Hobeto datorkizuna. Beraz, 9 zati 1.500, interesa izango litzateke 0,00 75 hilero. 24.000 da C, eta 3 da N, ez hilean, beraz, 3 idera 12, 36 hilabete. Interesa eta hilabeteak izan behar dira berdinak. Beraz, nire formula geratuko litzateke horrela, bale? Zuzenean egin dut. Kuota, interesa eta eunekoa. Hori da, ordaindu beharko dudana. Zentzuna dauka, ez da, 24.000 euro, hilean 2.300. Ondo dago, zentzuna beti eduki behar du zentzuna. Jarrai dezagun, beste ariketa bat. Zenbat ordaindu behar da 3 hileko bakoitzean, da ariketa berdina. Zer ezberdintasun dago? 3 hileko. Beste da, 24.000, 3 urte, 9,9. Beraz, 3 hilekoen interesa kalkulatu beharko du. Nola? Interesa, zati 4, urte batetan daudelako 4 3 hileko, zati 100. Edo, interesa, zati 400. Honela, 9 zati 400. Kalkulatzen dut eta horrekin izango dut 3 hilero sartu beharko dudan interesa. Beste guztia berdina danez, formula horrela geratuko litzateke. Aldetu dudan bakarra da interesa, ezta? Ez. Baitere EPA. 3 urtetan, zenbat 3 hileko daude urte batetan 4, 3 bider 4, 12. Gogoratu interesa eta EPA izan behar da berdina. Hau esan da, guazen ariketa zail bat ikustera. Banku batek 10.000 euroko mailegua eman dit. Baldintza modura 2 urtetan itzultzea ezarri du urteko 9,8ko interesan. Zer datu ditut hemen? C, N eta I. Ezta? Baina zenbat da I? Ariketa bakoitzaren arabera. A, 2 urteen amaieran. Irakurri ondo, bale? Lehenengokoa, hemen jarriko dizuet formula. A da 2 urteen amaieran. Hau da, uzten dit dirua hemen, eta nik zuzenean, lehenengo urtea, bigarren urtea, itzuli behar dut bigarren urtean. Nola egiten dut hori? Amortizatuta ez. Ez da interesa bakarrik. Interes simple bat. Honela egingo dutana. Gogoratu, bale? Ez dut epeetan banatuko. Ez badut epeetan banatzen, aurreko bideoetan ikusi dugun modura egingo dugu. Epeetan banatzen badut, amortizazioa kalkulatu beharko dut.
Beraz, bapatean, itzuli beharko dut 11.664 euro. Vale, horrarte, ondo, lehenengokoa ez da izan amortizazio ariketa, zen zuek pizka batea adiba zaudete. B, urteko bi kuotaten. Orain bai ez da, kuotak dira, epe ezberdinak dira. Beraz, formula hau erabili beharko dut. C, badaukat, baina zenbat da I. Urtekoa da ez da, urtekoa denean interesa bakarrik. Zatitu behar da 100ekin. Ezerekin gehiago. Beraz, honela geratuko litzateke. Kuota, interesa, 0,08 ez da sortzi zati egun, bi urtetan, urteko interesa, urteko epea, bider, interesa zati beko parte guztia, bale da, justo, berdinaken bat, kalkulatzen dut, eta listo. Nola dakitarik eta ondo egin dudan, honek esan nahi du lehenengoko urtean, itzuli behar dudala 5.600. Hau, bider bi, emango dit 11.000 eta piku da, oso antzeko ba. Beraz, ondo egiten ari nahi zariketa. C, hiruhilekoa. Formula bardina, baina orain interesa hiruhilekoa da. Eta jarriko dut, zati lau. Interesa, zati lau. Urte batek lau hiruhileko dituelako. Eta zergaitik sortzi, bi urtetan, bider lau, sortzi hiruhileko daudelako. Eta beste guztia, berdina, bale? Datu guztiak errepikatu. Horrela. Kalkulatzen dugu, eta emango digu, 1.375. Nola dakit ondo egin dudala? Biderkatu sortzirekin, eta eman behar dizue, 10.000 edo 11.000aren datu oso antzeko bat. Horrela ematen duenez, jarraitzen dut, azkanengoa. Hilabeteko kuotetan. Adi orain, bale? Hilabeteko kuotetan. Hiruhilekoetan, zati lau. Lau hilekoetan, zati hiru. 6 hilekoetan, zati bi. Baina hilabetekoetan, urte batek zenbat hilabete ditu? 12, ez da? Ba, 0,08, zati 12. Eta zergaitik hemen 24? Urte batek 12 hilabete, bi urtek, bider 12, 24. Eta listo. Berdin egin azpian, 452,25 euro. Nola dakit ondo egin dudala? Biderkatu. 24rekin eta eman behar dizu 10.000 edo 11.000ren datu oso antzekoa. Horrela bada, bukatu da. Eta hori da dana. Gogoratu, bale, amortizazioetan, bale, amortizazio formula bakarik aplikatu behar duzue EP ezberdinetan itzuli behar denean dirua. EP ezberdinetan. Bapatean itzuli behar bada, ez hori beste interes mota bata, eta aurreko bideoetan ikusi genuen. Hau esan da, daukazue bideo bardina, Asia Academia, erderaz tenéis el mismo vídeo en castellano, ¿vale? Si lo queréis ver en castellano. Eta listo, jarrain ezakezu Instagramen, TikToken, YouTubeen, eta bueno, suscribitu, konpartitu, eta horrengo gaude. Agur!